beraien aurkako espetxe politika, hain bortitza da, hain basatia da, hain zera gizesku biden kontrakoa da, zera azkenean geure bitimaka bihurtu egiten gaitu bela. Gaude bitimak. Azken baten, hel da orain gitxi pasatu dugun Sevilla bi espetxeko gozegreba. Azken baten, presoen egoera eta beraiek gozegreba egin dituzte. Ez, baizik eta Sevilla da doan ikustera. Mila piltapiko kilometro egin behar du eta moldatu behar da zera ordu zehar batzutan edo biluztu behar da ba sartzeko bertako funtzionarioak behartu egiten du. Horretarako dagoelako zera arau administratibo eta punto, eta zu bilustu inbiaza edo katxeo integral bat, a ber, zer da, zera delinkuente ban egin ni edo Murziatik etorri direne zera furgoneta hori, miren txin hori harrikatu egin da bene jentea, eta zera gu geure bitimea bihurtu egin gaitula sistema honek, da. David, encima la fuente, las vacas estaban allí, debajo de las peñas, de las mismas peñas, en aquello que está verde, allí pacían. Llevábamos la dispensa, como decía él, la botella de vino, el chorizo. Nos sentábamos en una peña al sol y viéndolas cómo estaban las vacas por allí, almorzábamos el domingo a la mañana y como general, los dos, abajo. Y ahora te entenderás, sigo, pero... Tenía todas las vacas con nombre. Tenía una que se llamaba Mati Iturralde, porque nació el día que la pillaron a Mati y la entregaron. Todos eran nombres de gente que habían detenido, que había pasado algo, que no sé qué, toda, que había nacido una vaca o lo que sea y la dejaba, ese le ponía el nombre y todas tenía. Pablo le conozco de toda la vida, desde cuando era, bueno, que era más es más joven que yo, y cuando estaba metido tú en la asociación de padres o de familias de Areta, luego era el que hacía la carrera de Nochevieja, de eso, que se hacía en Areta la carrera, luego entró como concejal por cabeza de familia en Laudio. Y bueno, pues por ahí empezamos. Y luego empezamos a venir a arreglar esto. Y aquí donde mayor confianza hemos tenido ha sido, y hemos cogido mayor amistad, aquí, en Albizu. Berarentzako, baizela, bere txokoa, edo bere... Bai, bere txokotxoa hausan, hemen goien, botetan zauzen, bera gorduek, eta askotan bakarrik ere, behiekaz, eta lan egiten dauda beste, eta bueno, nik uste dut hemen... berak esaten zuen udaletxe egitek eta eskapatu egiten zela askotan ona eta bueno, hemen oxigenatu egiten zela eta hau zela bere balbula, eskape balbula edo, hasta.
eta bueno, lasaitu egiten zan hemen, eta zan bere kontrapostua edo, zera, politikan potetan zauzen ordu tentxo hiekiko, zera, beste kontrapisua. Naizen aita, naizen netik, naizen eskero esateko zelakoa den alaitz. Gainera begira, bueno, zehatza. Toke ba, zehatza, ba, goxoa, nik uste du goxoa, be, irmoa ere. Nahiko detalista gustatu egiten, beitet da imaginatzen dut bainan gustatuko zaiola gauzak txukunde de, eta ondo egitea. Eta gero, ba, bueno, bere implikazioa denoak igu zein den, eta hori beti izango da, bazta. Naiztaka barruan egon, naiztaka kanpoan egon, bere gure herrian implikazioa da, beti da, beti auki dago. Duan hori. Mi guztu nortasuna dukela, zera teorian edo, bueno, aurrez hori ba, lehenengo islada izaten daiteke, koño, engainatu egiten duela, koño, bez, sendoa da, irmo irmoa da, gogorra da. Txada palante, zaten duena. Aita gertzta bedetu egiten du, zake begira hor duen, aurre egiten dio. Eta zer gehiago, ba, bueno, fina konstantea, hori bedo, bai. Konstantea. Eta zer gehiago esango dizut, hori nahiago nuke, ba, ez dakit, jo, bere lagun betzuk edo. Ezagutzen dudana ni, ba, neska jatorra, laia, oso laguna, eta oso euskalduna. Eta, bueno. Guk beste ikuspegi bat, eta orain gainera, ba, orain nahi zela, jaurtea dago, alabari arpegi atelaten, eta, bueno, atela behar zaio, eta punta beste bari gordun, nolakoa da laitz, ba. ¿Cómo es? Es muy difícil, decirte cómo es Pablo, porque es una persona tan amable, tan dado, no sé, no, es que no sé, no tengo palabras yo para decirte es así de esta forma o es de otra forma. Bai, da aparteko kasua, aitarena da, bueno, beti dauko optimismo baikorra da, amaitzeraino, ja, da pasada bat, azkenean egoera txarrenetatik bere ikuspuntu ona edo ateretan dutzu. O sea, txarrenari bere ikusten dutzu, bueno, ba, beti, zeo zer atera diteke. Wow, es terrible, Pablo tiene categoría en eso, que no, todo no, eso sale de dentro, no uno va a estudiar eso y le da, no, eso no sale estudiado, no, eso sale de él de dentro. Ahora, aquí no había día que nos reñíamos, los dos, trabajando, no, o sea, haciendo. Él quería una cosa y yo de otra, había bronca, pero luego ya, cuando salíamos de aquí ya se terminaba. Ya era borrón y cuenta nueva y hasta el otro día estaba así, sí, muy bien. Lo compago muy bien. Ya te digo que... No sé, tengo unos cuantos amigos, pero coméselo. Goizeko zeritatik aurrera izaten dira, eta enteratu ginen sortitatik inguruan edo. Zera
iparraldean gerukanal hori lagun bate deitu zigun eta alaitatzi lotu zutela. Ba, lehenengotan kriston impotentzia. Impotentzia oso, ez daki, surrealista. O sea, lehenengotan ez dugu sinesten. Hau ezin eskoa da, ezin da izan. Aita bat daukon adinegaz, ja, bizitza guztia aurpegia emoten leku guztietan, politikan aritu den pertsona bat, eta ez dugu sinesten. Elia San Andres, el 30 de noviembre. El 30 de noviembre le detuvieron. Eta egun horretan enteratu ginen jendea atxilotzen hasi zirela, erratik entzun da, eta bueno, gu hemen berton, ba, etxoten, onak horta aurrera etorri ziren ausora, patrol pila bat, kriston despiega, guardia zibila etorri zen. Furgonetaka, antidisturbia, bueno, zera, bokatxak eta metraietak eta honek, garrekoak edo uste dut izango zirela, ezta. Eta, bueno, irurogeta sortzi urte uste dut dezeko zala, momentu hortan, eta eta sortzi urteko pertsona bat atxilotxera horrelako despliege bat ez dakit ba. Eta egun denon por hori jaietan eta enteratu gini hori atxotu zutela eta, bueno, apur bat gogorra izan zen momentu hortan, ez da? Bueno, hori izan zen dela sustoa, bagenekien, zera horrelako jardura baten dabilena ba, noiz edo noiz erori behar dela, noiz baiti atxilotuko dutela, baina ba, momentua hori, baitzen duz armatu eta hori, bueno, ba, tensio momentua, utzune bat, bueno, deskarga bat, bat datak, zer hori. Sentimento kontra jarriak, da bestaldetik, lasaitasun bat, Frantziako estatuan atxilotu zutela, ba, jakin bagenielako bertako tratamentua, etzela bintzat izango, estatu espainola ematen dan tratamentu hain bortitza. Hainbeste tortura, inkomunikazio, erratu txarrak, eta bueno, etzela izango. Alanda guzti ez zuten ondo tratatu, baina bueno, nahiko gogorra izan zen atxilopeta. Bueno, badago lagun talde bat, sei hilabeterik behin aprobatzen dana edo, eskatu behar da baimena, datuak entregatu, ez dakiz zer, ba, 10 pertsonako talde bat lagunen artean. Horrek badaukie astero joateko aukera. Asteburuetan izeten da, bizita, eta izango zen 40 minutuko bizita bat. Sei hilabetetan gero, aldatu egiten da talde hori, da beste 10 pertsona barri sartzen dire. Orduan, jende horren artean, ba, batez ere lagunak familiarrak ez direnak sartzen dira, ezta? Ba, lagunak edo ezagunak edo tal. Eguneroko monotoni hori, bueno, ba, nolabait aportu, zera informazioa jaso, pertsona baten berotasuna, gaina Frantzia alderdin bizitak aurrez aurreko dira, hemen bakizu estatu espainoan kristal sistem baten bitartez komunikatu egiten zen, eta gero hilean behin daukazu bizabiz bat. Bueno, ez daki konpensatu egiten duen, han daukazun denporada bezalkatu altzara, zera beragaz aurrez aurregon, zera orain normaltasun osoz, eta horrek enmoten dio beste posotasun bat, eta horren segun eta nordoan, bera imaginatzen dut, ba bueno, zera ze argi ekarriko dudan, ze lehio izango dan kanpora begira persona, eta bizita hori, ba, gurasoak ba, betiko tratua, eta imaginatzen du beste batzua, beste tratua, baina kanpora lehio bat. Izaten dira, zera, momentu laburrak, baina oso indartzuak, ez da? Orduan, bai, berbaiten duzula asko, eta tal, eta, bueno, desberdin bizitzen duzu, bizitza, baina oso modu intentsoan ere bizitan zagozenean eta orduan azkenean hor jarraitzen du eguneroko gauzakaz eta gauzen ganean egoten eta bueno. Hitz egiten dugu baina sarritan bueno, ba asko sakondu barik ere. Imaginatzen dut berak ere hor prudentzia burbete zera gorde nahi duela, ba bueno, bergaitezen sartu zera horlako esabida politiko sakon baten eta bueno, bakarra bazioak eta nik uste dut hor bere badaukala eta bueno, nahiko lauak gara horlako, gero hombre, ba, edakit, hori diotzu nik,
zera guraso godure. Eta gero, ba, amata bi joaten ganean, amalabak izaten dira monopolio hartan dutenak, baina edaki, ba, Juanjo eta Andres da bere joan direnean, ba, bueno, bere ikas imaginatzen dut, beste ahoz bat, beste irizpide bat, beste galdera batzuk, beste hartu mana mota bat, azken baten gurasoa, gurasoa da, eta lagun ba lagun bat, eta ba, lengozu ba lengozu bat, orduan, ondo informatuta dago. Ba, berarentzako ez dakit. Nik suposatzen dut, berarentzako azkenean, bueno, motivazio handia dakarrela bizita baten. Ze, aste batetik bestera badauka ere bizita horren helmuga, eta bizita horretara heltzeko zera, gogoa, eta horrek emoten dutxo bere aste-aste jarraitzeko indarra, ez? Eta gero guretzako... Guretzako ere kriston indorra emoten digu, ze ikusten duzu zelan etortzen diren presoak bizitetara, eta zelako bizigo ekas etortzen diren bizitetara, zein askotan euregu animatzen gaituzte, hori azkenean da axioma bat, iaia, kartzelara joaten garen guztiok bizitetan esaten dugu gauza berdina, baina gehienetan, kasu larrietan izan ezik, ez? Gehienetan presoak irtetzen dira kriston ilusioagaz bizitetara, eta horre hori transmititzen dute. Eta gero kanporatza gatozenok, ba bueno, guk ere kargutzen ditugu pilak, ez? Izaten da, zera, bion asunto bat, edo. Ematen du bera dagoela zu baino, beto. Joan hori bebai gertatzen dela itzekin. Osa, gainera, hango bizitak, hamengo... Estatu Espainolako bizita bat diferentagoak dira. Han sartzen zara gela batean, ikutu dezakezu, oza, ez berdina da. Así que lo he dicho, cago, va a salir y va a estar jodido yo para hacer cosas por aquí, porque ya apuntamos, cuando estamos allí en eso, ya hacemos, tenemos que hacer tal cosa, tenemos que hacer lo otro, tal. Y siempre estamos, y como está aquel hombre, siempre dándote ánimos, porque no es una persona, porque cuando sales de allí y dices, ahí va, yo a quiénes venía a visitar. Si resulta el que voy mal soy yo, si el que queda contento es aquí. Y es que él está allí, bueno, te dice, joder, digo, pero tú cómo estás tan guapo y eso. Y dice, joder, ¿sabes cómo vivo aquí? Si me dan de comer y no hago nada, yo vivo aquí, y vivo aquí como general. Dice, sí, muy bien. No, luego sí me gusta ir con la gente, que vamos en la furgoneta y eso, a verle. Es una maravilla, la gente, esa gente que eso es extraordinario. Dispersioak, istripuak, oltxarra, bizi eusten duzu hor, zeure semealaba, zeure familiarrak ikusteko, babesa mateko, eta azken batean, bueno, batzuk, kalean ikusiteko bigarantzi baten, eda? Hori de banik, daitazpi markatuko nukoena. Ikusi dugu ere, egun ere, gauzako onera edo bai, onera joan beharrean, txarrera joan direla, gure zera, ba, familiaren tratuarekiko edo, bizitetara guazenean katzeatzen gaituzte, lehen ez dituzten gauzako onera egiten dituzte, orduan, guk pentsatzen genuen, ba, bueno, gauzako onera joan gozirela, kontuten hartuta egoera politikoa desberdina dala bere, eta hau onera joan barko zuela, ba, baina ez da holan izan, guk ikusi dugu gartzearen aldetik oso rotze edo jarri direla, gero eta gehiago zirikatzen gaituzte, baina, bueno, gu horretan berdin goaz, ez da, horrezteko hori argi dago. Espetxe bakoitzak mundu bat, eta espetxe bakoitzak begero ba, regimen administratibo edo kudeaketa administrazioko ba, regimen berezia izaten duen, da? Gauza batzuku espetxe batzuetan onartuta da, beste batzuetan ez, eta dirudi absurdo batela, eta kanpoti begiratuta dinosan, hornek ez dauka inongo logikarik, eta bereiek, eta bereien informazioa gaitik guk ere aurkitzen dugu logika da, bueno, presoari bere egunerokotasuna apurbe zaildu egitea, zirikatu egitea, inkordiatu egitea, eta esatea, bueno, hemen bertako biziareuak guk ipinten ditugu, eta zurok obeditu eta puntu, da. Bueno, baitak zenbait egoera desberdine pasatu ditu. Lehenengo Anduña zenago zenean ere euki izan dute preso komunekin batera. Eta orduan, bueno, berak ez du inoiz esan, baina nik uste dut nahiko gogorra izango zala. Azkenean berak bizimodua beti topatu izen dau eta
beste preso batzueri irakurtzen irakasten edo idazten irakasten edo azkenean beti lagunak edonon topatu ditu eta aurrera irten izan da, baina preso komunekin egotearen eko gorra izango zan, ze ikusten duzu kartzeletan problema asko duen jendea dagoela, drogekaz ere dagoela oso giro txarra eta jendea nahiko larri dabilela. Orduan, giro horretan ere barne egotea, ikustu aitarentzako kontutan hartuta edo kana adina eta kontutan hartuta nahiko gogorra izango zala hor moldatzea. Baina, bueno, gero ere preso politikoekaz ere batera egonda, eta preso politikoekaz bai euki hartu duela bere, bueno, bere lagun taldea edo, ezaguna eta asko ze giro hobea edo. Eguneroko ja giro baten sartu da, eguneroko dinamika baten asko egonkorragoa edo, ba bueno, berak badauzka ja bere ohiturak, bere ordutegiak, bere ekintzak egunero egiten dituztenak eta bere kuadrillatxoa ere, komilla sartean, ba bueno, azkenen beko jendea ere eta oso jatorra eta asko maite dute, eta berak ere lagunak ere asko maite ditu eta badaukate kuadrilla majotxo bat, orduan, bueno, euren artean ere asko elkar laguntzen diote. Azken batean zuk hor eguna oso araututa daukazu, osea, ordu batetan zera esnatu, beste ordu baten errekuentu pasatu, ordu bi patio, ez dakiz ze jarduera, ordu batetan bazkaldu, siesta ordua, gero zeu nahi duzuna egiteko, patio ordu bat izan daiteke, segun ze espetxe, beste jarduera bat, afaria, beste ordu zehaz bat, eta puntu, egunero, zera barren. Gero, bueno, beste egora desberdinetan ere egon da, enfermerian ere eukin izan dute, zera tentzioaren aitzakiagaz, enfermerian eukin zuten hiru hilabetez edo, hiru lau hilabetez ez gehiago, urte erdi baino gehiago, ia urtera, ia arrimatu zan. Eta enfermerian bakarrik eduki zuten, beste preso gaizoekaz, baina preso politikoekaz ez zirenak, preso politikoak ez ziren presoekaz, eta orduan, bueno, nik uste dut ere, saiatu direla beraiek ere nola baita edo isolatzen. Pertsona isolatzen, ia zelango jokaerak dituen ikusteko, eta kolektibotik atera nahi izan batean, ez da. Nik uste dut, bera hanbarruan dago oso informatuta, eh? Kanpoa zen gertatzen den gauzak arlo politikoan edo arlo olako arloetan, ez da, bera jakin nahu dau kotilloak puri duro, oza, hori da, bere biztean ez da enteratzen bestea, nik uste enteratzen dago baino lehenago gainera. Telefonoz hitz egiten du, egunero nahiz eta 5 minutu izan, telefonoz hitz egiten du eta egun bakoitzan pertsona bateria ditzen dio, familiar bakoitzari, oza, badauzkoa familiarren telefono zenbaki batzu, konkretuak, zehantzak telefono horretara bakarri deitzeko, eta, bueno, ba, tartekatu egiten da, bateri besteri deituta, eta azkenean, ba, beti, jo, askotan flipatzen dugu, ze, igual gu baino lehenago enteratzen da gauza askotaz, ba, gure familia osoarekin hitz egiten duela, gozta. Eta gu igual bakoitza bere laneko, bere eguneroko bizitzan sartuta dago, eta esara gauza askotaz enteratzen da, gero aita bitu, azkeneko beti berri freskoak egiten ditu. Espetxe bakoitza horretan mundu bat izan da. Zera, preventibo gondana denporan, bai Fleurin eta bai Fernesen, bon, arazo puntual berezirik ez ditu izan. Zera, Fleurini zeukan debeku bat, epailena aldetik, ba, ezin zelako beste kide bigez egon, orduan, bera galeria batetik ezin zuen urten, bon, patioko orduak enduta. Ezin zuen urten, eta bereiekaz ezin zen zera gainera elkarrizketatu ez ezer. Gauza bitxia, gainera, ba, biak, egon egi preventiboan eta epailean esku, bueno, horrako kuriositateak. Regiminak ere diferentia tira, batzutana, badaukatzu beste jarduera bat, daki gimnasia, musika, frantzez ikasketak, edo zukaldeko, zerbait zukaldatzeko posibilitatea eta bar, ziegan eman aldituzu hogei ordura zai. Janari eskasa da. Frantzian janari eskarza da, ze esango dabe la cuisine frantzua, pero bai, oza, la cocina frantzesa oso eskarza. Bueno, betxetez da gizendu edalo ditu, kolesterol hiperdu izango.
Eta gero bere hileroko gauzetarako badaki ba tabakoa, ez du erretzen bemora, demagun tabakoa, ba refresko bat edo ekonomatotik zerbait erosi beharra eta telefonoko gastua se han telefono bere deitu aldu egunean eta deia izan daiteko orduerdikoa. Osea, demora. Dei desente bat zera ba hainbat gauza kontatzeko modukoak. Orduan horrek beste goxotasun bat ematen dut, da. Unekotasunari ere eta ba hor dauka 200 eurotik gora ezin da pasa hilean. Hilabetean, gastatzeko. Hori de bertako regimena. Eta aitak ere, bueno, bere gastu batzuk egiteko bai diru bat dauka, zera tarjeta batzuk erosteko telefono deitzeko, diru mugatua da hilabetean. Ez dakitzen bateko kopurua den orain, baina bueno, diru mugatu bat normalean berak bertoko janaria jaten du. Zukaldean ipintzen dio dutzien janaria eta gero bai egiten duela kapritxo modure edo badaukut ekonometo bat deuki eta erosten ditu, ba, bueno, bizitan joaten garen erako umeri eta ateratzeko patata frijitu batzuk, zera oliba batzuk eta lango zehozer ba, bizitara ateratzeko, bizabizera ateratzeko eta alde horretetik ere mugatu diote ze aitak ere beti janari pilo atera izan du umen txako kriston berendorak egiten eta horrein atoke amondetzi ya, ere ezin dala atera bardana, justo momentu horretan jatekoa hainbat, gehiago ez. Batzutan igual fisikoki edo ba, nekatu aurpegia gaz edo nekatuago edo eta bueno, ikusten duzu ez dagoela agian baseo zergatik edo egongo dala arduratuta edo, baina normalean beti baikor. Azkenean, karo, hor barruan egoteko modu bakarra baikorra izatea da. Ez pa bere, eskorra basara berton bera, josten zara. Kartzela ez dut uste norbea evoluzionatzeko leku egokia denik edo aproposena. Alaiz lehen bere nahiko heldua zen, alaiz lehen bere nahiko kontzientia zen, eta kartzelana, kartzelak egin dezaken bakarra, ba, bueno, norbera deuken aiodol bizi hori igual moteldu. Ze, fizikoki zu oso mugatuta zauzlako. Nik uste dut alaitzen evoluzioa, evoluzio egon bada behintzat, zera eta hori ba, imaginatu, oza, jode guk hilean behin ikusten dugu eta gainera, ba, bueno, ba, familiarteko kontuk eta ba, herriko lau arazo, igual politikako albiztere mat, eta evoluzioa nik uste dut ala idenei kondo zentratu eta zegoela eta hartu zuen erabakia ba, pausu hori mateko be, bueno, berak nik uste dut nahiko sakon hartuta, beraz, kartzelak zer eman dion, ba, puta bat izatetik aparte, zera, ba, felakiti. Bestera batera igual, norberen sentimentuak eta grinak kontrolatzeko burua, felakiti. Ba, nik uste dut aldaketak badago zela, batez ere agian pentsatzeko denbora gehiago daukazulako. Nik uste dut igual agian kanpoan egon denen aita inoz ez da holan pertsona urduria izan, baina bai, ba bueno, eguneroko bizi moduan askotan sentimenduak isladatzeko edo ez dakit edo barreneko gauzak ateratzeko edo denborarik ez dugu gitzen askotan eta basabiz hor espiral baten barruan sartuta eta bueno, azkenean aurrera eta aurrera talan. Eta kartzean zagozenean, ba nik uste dut igual gauza askori arreta gehiago ipintzen dizkiozula. Pentsatzeko denbora gehiago dakozula, baina bueno, askotan be gehiegi belarrezta pentsatu behar. Orduan horeka bat topatu behar da hor belarre mistikoa beste izan behar, azkenan azten zara bueltak emoten danari eta lau hormaren barruan agian zoratzen zara, ezta. Baina bueno, nik bai uste dut igual alde horretatik sakonago izan daiteke, claro, sakonago izan daiteke igual erlazioa guretzako, ba, azkenean joaten zarelako
eta hilabete edo hiru hilabeteko gauza guztiak bi ordutan kondentsatzen direlako. Orduan askoz ez sakonagoa zara bere berbetan eta momentuak aprobetsatzen. Kanpoan zaudenean, eguneroko bizitzan, ba, gauza asko izdi oso garrantzirik emoten ez. Eta han barruan zaudenean, bai. No, y él siempre, él tiene siempre pensado en la cabeza, lo que pasa que claro, cuando algún día si tiene salud y viene, le hará falta recuperar y ver el sol de aquí, porque el sol es distinto, aquel al de aquí es muy distinto. Este tiene otra gracia, porque nosotros, como yo les suelo decir allí a los compañeros que vamos, digo, hemos tenido una suerte muy grande, haber nacido donde hemos nacido nosotros. Daik indarra hortik ataratzen dute, ba, duten borondote irmo horretan, kompromiso eta militantzian duten borondatean. Eta espetxean ere barri, espetxean ere badakite hori parantesi bat dela, bi harretzi kalean eta ki bazelako kompromisoak hartzeko ahal izango diren, baina momentuz hor daude, hor dagoz, eta hor. Y nada, pues a ver si... A ver si podemos hacer algo cuando venga, le vamos enderezando a Sigor y que vea a los nietos, me cago en que no los ha visto nacer aquí y que los vea, pues si hubiera estado, pues fíjate lo que hubiera disfrutado. Porque a un hijo le quieren mucho, pero no hay comparación. El nieto ese te come la oreja de tal manera que bueno, a mí me tiene loco por lo menos. A mí el nieto, bueno, le queda todo lo que quiera al hijo, como lo quiere el mejor padre. Pero el nieto, ese, eso no sé de qué es. Eso te vuelve ojo. Eta gero hori, ba, gero, bueno, gogorra urtea pasetzen direlako, pentsetan duzu hau nera ingo duela, hau artestu ingo dela, baina ez da artesten eta segitan dauda jarraitzen du, eta, bueno, faltan moten etxezu asko. Azkenan, bueno, badoko zu beragaz berba egiteko modu edo bizitatzeko modu edo esan behin, baina egunero beti goratzen duzu bera, beti. Eta ni hemen nire lanen bekortan eta behiak eta hau da beste, ba, bueno, beti goratzen du faltan. Eta familiar moduan bere, bueno, aitaren zera, ba, hor portxe dago, ezta. Aita eta laguna izan da ere askotan azkeneko urteetan batez ere. Ze, bueno, ba, beti ukitu tirabirak. Gazteagoa nintzenean normala da, aita bategaz ere tirabirak eta ukitzea. Baina, bueno, azkeneko urteetan igual ja, bueno, puntu haman komun gehiago edo ukitugu eta hostia, ba, kriston pena izan da guretzako ere aita jubilago orduko kartxeran sartzea bere. Ba, orain bai eukideuzela urte honak edo, ba, hemen alkarkale bat egoteko geure jardueran, baina, bueno, holan izan da, eta ja bai txoten, a ber, urte terdi edo faltaiako, eta, bueno, hori bai ingo da duze, eta azkenean, lehenengoko bolada gogorrez eta baina azkeneko bolada nik uste dut ere, zera bagaliz ja pentsetan, la cuenta atrás, eta astiro pasatzen da, denbora. Bueno, si dice, como dice el Papa ese Francisco ese, alguno lo pagará. Algún día lo pagará.
bakoitzak denak eta edo inorrez hori berorrela da. Azken baten den dena dira arazo politiko baten ondoria. Eta sustatzaileak azken baten berei epe, bueno, apuntatu, zela areagotu inabe eta nahi duzuna, baina, bueno, orduan arazoa konpondu gure bada, eta hemen arazo soziala, arazo politiko, arazo ekonomikoa da. Batez ere sustrepos politiko sakona ditu. Arazoa konpondu egiten bada, izan daitela zera orokortasun horretan. Gio zelan gauzatuko den, mailakatuta edo ez, ba, orain esaten da benantzara, jode, barkamen eskatu da, barkamena nori. Eta Euskal Herria hainok eskatuko dio barkamena hainbeste urteetako jazarpen bortitza gaitik. Bueno. Bai, bueno, ba, ekartzen dit hori, azkenean talde bat garela, herri bat garela eta kolektibo bat garela. Eta horretan datza gure indarra, bere, ezta. Pertsona batek ezin ditu gauza asko aldatu, baina pertsona asko edo talde bat, edo kolektibo batek, ba, herri batek aldatuko ditu, naiz eta utzi ez, denborarekin, pausoka, dago gara, orduan, bueno. Batxutan agian ere, ez dakitzen baite gauzari guale guko egin beharre izango zaion edo, baina puntualki edo momentuz, baina, bueno, era orokor batean edo aurrera goaz, eta, bueno, apurka ere irtetzen joango dira, batzu leku batetik, beste batzu batetik, bestetik, garretzizuena da orain inor gehiago esartzea barrura. Eta, bueno, eta guk ere gure borroka bideak topatzea jarraitu alizateko, borroka jarraitu alizateko. Zapalduek zeu zaitu gumen dekatuko denak ala inorez denala ez errez bakarka ezkenean herri bat gara eta egoran honetan gauzen asko gauz animo handiak dan hori eta bueno, ezkenean geure esku dagoen asunto bat da, arazo bat da, argi geratu da, oraingoan inork ez duzkuela ezer konponduko, ez Madrilek, ez Frantziak, ez inork, eta bueno, aurrera inberko dugu lagun gure ideiakaz, aurrera gure herria eraikitzen, eta ilusioarekin, eta, bueno, kostatuko zaigu, baina geroa gurea da. Gara alkartuko denak ala inorez denala ez errez bakarka ezin da fusilak alakateak denak ala inorez denala ez errez.